Eta azken urteetan ere, izugarrizko generazioa dago honekin ere, Itziarrek Alderen eskolari esker, Arabazan formakuntza eta ematen dula, segurazki hauzagoe bai, eta beste jaialditxok, ekimenak, sarako ikusi edo ipuingarria izango da Iruñan, edo beste ekimenei esker, ez? Eta bai egia da, utxune historiko bat izan zen, frankismo erdin, ez? Eta kontatzen ziren gauza, baino beste modu batez. Eta 80 hamarkada nola, bapaten, agertu ziren gure dinosaurio maitagarrik, ez? Jose Mari Carrere, Koldo Ameztoi, Itziarrek Alde, eta horrelako Peio Añorga, ez? Eta hoiei esker, pixkanaka berreskeroatu genuen, gure idatzi zegoen historioa eta historioak, daukagun mitologia askora egiten du, bai, esango nukela mantentzeko hainbesteko ondairak, hainbeste, eta badaude herri konkretu batzuk, ataun kasok, esatezu, nola da posible umek hainbeste ipuin ezagutzia herri txiki baten, ez? Eta bai, esango nukela momentu polit baten gaudela, galderak ezberdinak izango dira, hemendik aurrera ze, eta guain nola sustatu behar ditugun baldintzak, eta nola eman balorea egiten dugun lanari.